Hauze dago arrondoko dugun gaia, gizakeren evoluzioa. Eta azken honetan ikusi egiten da nolako relazioa dugun, nolako aidetasuna dugun beste tximino antropomorfoekin. Ikusten dugunez, hurbilenak, aide hurbilenak tximpanzeak dira, eta pizkat aide urrunagoa denboralki dugu gorilekin. Dena den, tximpanzeak eta gorilak dira gure aide hurbilenak, eta askoz urrunago gaude orangutan eta jiboietan txekoetatik. Zehatz, oikusi itxen badugu, nola joan alden aldatzen gizakia gure arbasoetatik, ba, suposatzen da gure arbaso zarrenak australopitekus izenekoak ziela. Gaur egun onartu itxen da agian australopitekusan amensis izeneko formatik eratorria garela, eta hortik sortuko zirela lehenengo homo generokoak. Lehenengo homogenereko espezia izango zen Homo habilis. Horren ostean Homo ergaster izenekoa garatuko zen. Hemen espeziazioaren ondorio sortuko zen hain ezaguna da Homo erectus, baina hasieran uste bazan be ez dago bat ere argi hau gure lerro evolutiboan kokatuta dagoela. Baizik eta gaur egon pentsatu egiten da Homo ergaster izeneko honetatik Atapuerkan aurkitutako Homo antecesor etorriko zen, eta honen evoluzio sortuko zirela abar baten Homo neandertalensis, neandertalak, eta beste abar batetik Homo sapiens. Eta gainera, gauza kurioso bat aurkitu egitute, antza denez, espeziazio hau egin zenean biak bereiztuz, hasik era nolabaiteko hibridazio bat egon zen, zeren antza denez aurkitu egin dira Homo neandertalesen gene batzuk gure espezian, ondino daudenak. Eta zer dugu aman komuna, baina ze ezaugarriak ditugu aman komunak beste tximino antropomorfoekin? Ba, bueno, ba, gure burmuinaren tamaina, konparatuta gure gorputzaren tamainarekin nahiko handia da. Ikusmena tridimensionala dugu, hori lortu egiten dugu begiak aurrekaldean ditugulako aurpegian. Erpuru posagarria dugu eskuan, hori baliagarria izan zen gure arbasoetan abarretatik ibiltzeko eta eusteko, eta gaur egun teknologia garatzeko gu. Bi hankean ibiltzeko aukera dute danok, bai orangutanetatik hasitzeko gure arte, baina gure kasuan da bakarra, holan etengabe biltzen garela, bakarrik bianken gainean. Gero, beste ezaugarri bada gizarte egitura konplexuak ditugula, jokaera sozial konplexuak ditugu, umeak luzaron zaindu egiten ditugu, eta horrek albidetu egiten du heziketa luzea egotea, eta besterik izatzik ez dugula. Gero, ikusi egiten badugu dena den gure arbaso australopitekusetatik gaur arte zer nolako aldaketak egon diren, zentratu algara adibidez garezurraren edukieran. Australopitekusen edukieran eko txikia zen, 500 zentimetro kubiko ingurukoa, Homo habilisak jaba zeukan edukiera gehiago, 700 zentimetro kubiko arte, Erectusek ja 1000 zentimetro kubikoko edukiera aukeko zuen, eta bai neandertalak eta gu 1500 zentimetro kubikotik gora ere euki aldugu. Beste aldaketa bat gertatu egin dana, gure evoluzioan izan da, hankabikotasuna dela eta gure behatzen behatz ondiena erpurua beste espeziek hurbilenak ez ezik, ez da kontrajarria, zeren jaztu zertan erabili behar abarretatik ibiltzeko, eta bestearen lerroan jarri da, eta gainera behatzak laburragoak egin dira. Aldiz, eskuetan mantendu egin dugu erpuru oposagarria, eta horrek albidetu egiten digu, bai tresnak indarrez ebatzea,
zein mugimendu finak lortzea, hau da, motrizitate fina lortzea. Beste zaugarri batzuk aldatu egin direna gure anatomian, badira aldakak. Konparatu egiten badugu gorilaren aldaka hauek, gure aldakekin argi dago tamainoz elaburtu egin direla, zabaldu egin, egin da, bebai, eta horrek arazo batzuk sortu ditu. Argi dago aldaken morfologia aldatu egin dela hankabikotasuna lortzearren, baina begiratzen baduzue hau, hau da ume baten burua jaiotzen dagoela, justu aldaketatik irtetzeko unean, eta begiratzen baduzu hau gizakaren kasua da, justu pasatzeko lekoa dauka, txinpantziaren kasuan askoz arazo gutxiago sortzen da erditzerakoan. Begiratzen badugu beste aldaketa bat, hankabikotasunak eraginda, bada buru hezurrak, bizkarrezurrarekin bat egiten den gunea, hau da, justu zulotxo hau litzateke, hemen kontaktuan jartzen da garuna eta bizkarrezur muina, ikusten dugu zulotxo hori neko atzekaldea, neko atzeratuta dagoela txinpantzearen kasuan, australopitekusaren kasuan bizkatu horrerago, eta gizaki modernoaren kasuan buruaren bekaldean, gutxi gora bera bekaldean dago kokatuta. Eta hori hobeto ikusi egiten da zergatik gertatzen den, ba ikusten dugunean nolako posizioa duen buruzurrak eta bizkarrezurrak gure kasuan, eta aldiz nolako posizioa daukan gorilaren kasuan. Horregatik dago hau atzerago eta gure kasuan oinar erdikalde dago karezurraren oinarri honetan. Eta gainera, hankabikotasuna dela eta bizkarrezurra neko zuzena izan beharrean, bakur bat egin da nolabaiteko oreka errazago lortzearen hankabien gainean ibiltzean. Beste ezaugarri desberdin bat, fonazioa. Ikusi egin da, adibidez goriletatik aurrera, laringealeko goian zeukatela haiek kokatuta, baina gizaki modernoaren kasuan laringea jeitsi egin da ahoaren posizioarekiko, eta horrek antza denez ahalbidetu egiten du mintzamena. Beraz, soinuak eta zaratak ataraldituz, beste tximinio hauek antropomorfoak, baina guk ezagutzen dugun mintzamena homo generoan, ez dakigu zehatz noiz, karatu egin zan. Eta hemen eskema honetan ikusten dugu evoluzio osoa. Ikusten da australopitekusetik, homo habilis erectus, neandertal sapiens, nola joan dan edatzen geografikoki. Hasieran Afrikako ekialdean kokatuta zegoen, habilisak zabaldu ziren kontinente osora, erectusak migratu egin zuten bai Europa, Asia eta Ozeania da. Migrazio hori datuagoa izan zen neandertalen kasuan eta gure kasuan ja mundu osoko kontinente guztietara llegatu da. Eta tresnak eta kultura kontutan hartuta, habilisekoek ja lehenengo tresna simpleak edo txosak edo etxe simpleak egiten zituzten antza, erektusak zua garatu egin zuen, neandertalak tresna landuagoak erabiltzeaz gain hildakoak lurperatu egiten zituen, eta gure kasuan ja erritoak, erlijioko edo erritoak garatu egin ziren, margoak eta eskultura primitibunak garatu zituen, eta bar, asko eskultura handiago garatu da azken azken espezietan. Homo genero barruan.